Mikel Aramburuk. Arratsaldeko sei terdiak hasi da Mikel Arambururen eguna handia. Kapitainak ez ditu partidu aurretik egiten dituenak aldatuko. Zelaire irten, aulkian eseri, baina arpegian igartzen zaio gaur egun berezia izango dela. Estadio kanpoaldean 11 zenbakidun elastikoak non nahi. Anoeta bete egingo da Arambururi agur esateko. Eskerrak emanien izkioke, egin duen guztiagatik anerrelaren alde. Que es un grande, que por eso llevamos este número puesto, que ha sido uno de los mejores capitanes que ha tenido la Real Sociedad. Azkenean futbol amaitzen denean personia gelditzen da, eta transmitu da bana da bere baloriek, peatot ikusi degula Real Sociedad. Estadioa pankartaz kosita dago, beti zurekin, aupa Mikel, eskerrik asko, berotze ariketak egitera irtetzerakoan lehen txaloak. Pizkanaka, no eta betetzen doa. Egun haundia da. Mikel Aramburuk Maialen eskalaguna eta Oian semea izango ditu bere albuan. Eskerrik asko Mikel dio, entrenatzaileek eta aurkikoek duten kamiseta. Hasieratik jokatuko dutenek 11 zenbakidun elastikoarekin erten dira. Eta iritsi da ordua, Mikel Aramburu eta Jokin Aperribai futbol zelaira irten dira. Bi txapeldun daude zugan, Mikel eta Aramburu kantatuko dio Jon Maia. Bertzen ondoren, Jokin Aperribai Realeko presidenteak klubeko urrezko insignia emango dio. Semea besotan partida aurreko azken argazkia aterako du taldekideekin eta lanera. Ez da erraza izaten halakoetan minutu batzuk lehenago bizitakoak albo batera utzi, bihotza baretu eta lasaitasuna berreskuratzea. Azpeitiarrak dena den bere ibilbidea jarraitzaileei garaipena eskaini eta amaitu nahi zuen. Arerioa Valentzia etzen xamurra. Bigarren zatiaren hasieran gola gertu izan zuen erdilariak, baina burukada Diego Alvesek kornerrera bota zuen. Handik gutxira iritsi zen Realekoen garaitzeko gola. Zubietan Aramburuen itzaldean hasitako gazte batek lortu zuen, Antoine Griezmannek. Anoetak estanda egin zuen. Mikelek berak emaitza borobiltzeko aukera izan zuen, baina ezkerrez egindako boleak kanpora joan zitzaion gutxigatik. Eta bigarren zatiko 30. Minutuan agurraren ordua. Taldekideak banan-banan bezarkatu eta aldageletarako bidea hartu zuen kapitaina handia. Estadio osoa Mikel oihuka. Besokoa Xabi Prieto diman eta kapitaina badoa. Hogei urte Realean, 15 debuta egin zuenetik, 427 partidu. Zer pentsaeten, banekin ja, anoetan hor zelai erdinen egon itzen. Zeru asko jendiekin mintzat azkenengo aldia izango zala. Eta poza, eta esan dut, bezala, hainbeste urtetako ibilitek merezi izan dula. Ola fugola guztiek egite esan da, beti izaten nuen oroitzapen honak egin utzi nahi nula, baina egite esan da, hain hona izango zalare ez duen pentsatzen. Aukian eserita azken segundor arte sufritu zuen Azpeitiarrak. Garaipena nahi zuen eta epaileak partidaren amaiera adierazi arte ez zuen pakerik izan. Garaipena lortu ez bagenu nik uste desberdina izango litzekela, da nik uste talde honek merezi zula demoraldie
ondo bukatzie, garaipen bat egin bukatzie, ze anoetan ni uste bigarren itzulile oso onain deula. Da esan eten bezala, talde honek ni uste danon babesa merezi dula, eta hurrengo urteago gehi esan da, ba, ilusioz beteta hasiko dut danoke urtie, eta ni ba, bueno, beste leku batetik, baina egi esan da talde honekin tope honez. Eta alaxe amaitu zen eguna, taldekide eta jarraitzaileekin batera zelai erdian agurraz gozatu. Kriston babesa erakutsi dut eta egitezen da nien egu espero nuna desenteatik pasadu garko egun honek eta esan daten bezala hori barru-barruan alde hau zait dana eskerra eman da gaur ba, jendi ez zindu imaginau nolago pozagin nikoen etxea eta egitezen da urte guzti hauek ba, gaurko egunat ibarrekin mehez izan dut. Ez da aztuko Mikel Aranbururen emana realean, baina bidaia amaitu da, hori bai, agurrik ez, adiorik ez, ondo izan, eta gero arte, Mikel. Bueno, ba, ego baitu, berdun, ega, berde. Zuek nahi duzuelako itzuli gara. Bi eta bat. Estreinaldia maiatzaren